Pandemiaren ondorioz eta kutsatze fokuak saihesteko, Eibarko udalak aurten ez ditu ohiko auzo-bilerak presentzialak egingo. Baina, zenbait bide eskainiko die hiritarrei beren auzoari buruzko iradokizunak, kexak edo kezkak helarazi ahal izateko. Nola nahi ere, Eibarko udalak herritarren eskura hainbat kontaktu bide jarri ditu, nahi duenak bere kexak eta egin diezazkigun. Udalak pegora guztietan jarri duen bandoan, ekarpenak egiteko bideak azaltzen dira. Pegorara deitu daiteke, 943-00800 telefonora, idazki bat erregistratu daiteke, pegoran bertan postaz bidaliz edo posta elektronikoz alkatetza abildua eibar.eu zelbidean, beste aukera bat auzozainari helaraztea da, eta baita azkenik udal webgunearen abisuak, kexak edo iradokizunak atalaren bidez egin daiteke edo mugikorraren aplikazioa erabiliz. Kexak, proposamenak, iradokizunak eta bidaltzeko epea, azaroaren 9-tik, 27 bitartekoa izango da, biak barne. Kexa, proposamen edo iradokizunari ondorengo datuak gehitu behar zaizkio. Ekarpena egiten duenaren izen-abizenak, posta helbidea edo idazkian aipatzen den auzoa, pertsonari erantzuteko bidea eta ekarpenak 2020ko auzobilerei dagokiela adierazi behar da ere.